zan, bere ikasketak egiten gurekin. Eta asko egoten ginen elkarrekin. Nik ordutik ona beti, ba, Jose Martin maite izan dut, zedainera bere bizitzakin eta bere idatzeakin, beti emakumeen alde egon da. Eta ni feminista beti izan naiz, eta orduen hori izugarri eskertzen nuen, bere lan posizio hori. Eta nola ez nintzen etorriko ba gaur, bere omenaldian. Orduan, denak ezakutzen duzuen kantu bat kantatuko dut, baina bir moldatu dut. Euskal Herriko kantu askok badute bere historia, eta honek ere denak ezakutzen duzue, Agur Jaunak, banik beste gauza batzuk ezarri dizkiot gaurko. Eta zeren kantu honek, bat izu ez dakiz badak izuenez, baina iparraldekoa da, eta gizonak pelotara joaten zirenean frontoira, esker paretara, anezizaten dan bezala, kantu hau kantatzen zuten, Agur Jauna, zera, bat abesteari kantatzen zioten. Gero, kantu honek, koralak eta lau ahotsetan egin ziren bertsioak, eta koraletan kantatu da asko, eta gero, herri galdu da, eta herri edozein festetan eta edozein ekintza kulturaletan ere, ba, kantu hau kantatzen da. Nik, orduan, Agur Jaunak eta Ondereak kantatuko dut. Thank you.